Hiru. Materialak dira koloratzea, metxeloa, kotxe bat, dela, eta rezipiente bat. Eta baina esango digu nola. Rezipiente honetan ura jarri behar dugu. Gero kortxoa jarri. Eta gero gainean kandela. Gero kandela piztu egin behar da. Gero kolorantzeko 3 tanta jarri behar dira. Ja. Gero kandela piztu egin behar da. Laguntza behar duzue? Ui. Estampatu, David. Ondoren botea jarri behar da. Eta orain piztatu behar da. Eta txarpela izango dugu. Eta oia gorakatoa. Atera. Bai. Txalo bat. Ja. Hori gertatzea, porque suak gastatu egiten du oxigenoa. Eta airea dago konposatuta oxigenoz, nitrogenos eta beste gas batzuetaz. Eta orduan, oxigenoa gastatzen nian, oxigenoa zer tokian ura negotzea, eta tapatu dut.